Oihaneko kriseiluak 3 urtetik gorakoentzako ipuin puzzlea da, sormena eta ahozkotasuna lantzeko. Kaxa barruan, 12 puzzle pieza aurki ditzakegu. Pieza bakoitza 2 aldeetatik ilustratua. Tapa barruan, 4 puzzle segiden proposamenak aurki ditzakegu. Eta jolasak 2 aldaera posible ditu. Batetik, proposatzen diren segiden arabera lotu eta ipuina kontatzea, eta bestetik, bakoitzak nahi duen ordenean, lotu eta ipuina kontatzea. Adibidez, 2. puzzle segida egingo bagenu, ikusiko genuke, puzzle segida honetan, irudi segida batek ipuin bat duela. Trikua, zeri, urtsintxa eta ontza izutu egin dira zelaian ikusi duten itzalarekin. Ontzari ideia bat otu zaio eta lagunei partekatu nahi die. Ideia ona iruditu zaie eta lanak banatu ostean, urtsintxa eta ontza zulo bat egiten hasi dira zelaian. Bitartean, triku eta zeri adaxkak moztu eta biltzen hasi dira. Egindako zuloa adaxkekin estali dute eta trampa bat eraikita belarretan ezkutatu dira itzaletako munstroa noiz etorriko zain. Halako batean, arma bat agertu da, itzalaren forma berekoa, baina tamaina askoz txikiagokoa. Eta bat ere arazorik gabe, trampan erori gabe igaro du zuloa aldenik alde. 2. aldaera berriz, piezak nahi duzun ordenean eta nahi duzun beste lotu ditzakezu. Osatu duzuen segidarekin, beste behin ipuina sortu beharko duzu. Adibidez, trikuri kriseilua uretara erori zaio. 4 lagunek elkarlanean kate bat osatuz, kriseilua hartzen ahalegindu dira, baina ez dute lortu. Orduan, azerik eta trikuk adaxkak mozteari ekin diote, eta horrela txalupa bat sortu dute. Azkenean, kriseilua hartu eta apurtutako zatiak lotzen hasi dira. Ipuina 5 piezekin amaitu dezakezu, edo nahi izanez gero, beste amaiera posible bat gehitu, ipuina luzatuz. Kasu honetan, kriseilua osatzea lortu dute lagunek eta poz-pozik ospatu dute.